Lurra eta baratza batetik, hiria eta porlana bestetik, nekazariak eta hiritarrak. Hiri baratzea saioan ez dugu asfaltoan landatuko, baina asfaltoan bizi direnek ikusiko dute lurra ere badutela baratza lantzeko. Nekazarien bidez, beraiek baratza nola lantzen duten ikusiko dugu. Horrela hiritarrari begiak irikiko dizkiogu, gauza bera egin dezan bere balkoian edo auzo baratzean. Gaurko saioan piperminak landatzen hasiko dugu. Horretarako, aurreko saioan bidelagun izan genuen Leitzako Martini bisita eginen diogu. Ziur naiz gaur ere, aurrekotan bezala eta beti bezala, bere sekretuak kontatzeko prest izanen dugula. Ondoren, Iruñara eginen dugu salto. Aurreko batean aurkeztu genizuen Alde Zaharreko Piparrika auzo baratzea. Bertan egin dugu hitzordua berriro ere Oiane Hiltzarberekin. Oraingoan, babak jasoko ditugu. Jateko eraren arabera, babak jasotzeko bi aukera ikusiko ditugu. Hiri baratzea saioan ez ditugu barazkiak bakarrik hizpide izanen, loreek ere izanen dute beren garrantzia. Gaurkoan kalendula ukendua eginen dugu. Izaskun Villanuevaren eskutik, gure botikinetan falta beharko elukeen ukendua egiten ikasiko dugu. Eta azkenik baratzeko pikuak atala. Inigo Segurolak zer erakutsiko digun gaurkoan, loreak ere jangarriak direla. Gaurkoan, lore jangarrien entxalada. Aurreratu dizuegun bezala, gaurkoan ere bada zer ikusi eta zer ikasi. Beraz, ez dezagun denborari galdu. Ongi etorri hiri baratzea saiora. Berriro ere etorri gara zure gana, Martin. Vale, asko ikasi genuen tomateekin eta orain beste zerbait. Ongi etorri. Hau da? Bueno, piperminak. Pipermina. Bai. Hau dira... Gindilak edo. Bai. Orduan, Potean ikusten ditugunak ozpinetan, baina bai, freskuan, freskoan die, zartarian... zoragarri, Bai. barazatik hartu, garbitu, lehortu eta prejitu. Buah, hori Eta da, hobena. gatza bota eta venga. Patata frigituaren Bai, ordez hori. Bai, bai. Boh. Da, Bueno, orduan landatu behar ditugu. Eta edozein janairekin oso ongi Bai, du da. bai, Oso bai. ongi du da. Aragiarekin, dena. Gertatzen da baita ere, hemen asko ematen du. Bai, Eta gero, eltzarikin jateko, bai, ez dezak oimeste eltzari jan. klaro. Potek eta potek dituzu, baina gero, Ez, gero, hau edo, freskoa. gero, entremez bezala edo, Bai, bai, nola esaten dira. bai, lehenengo Bai, pikatzeko eta... Bai, olare eta itezke, eltzarekin jateko gehiagi da. Eta prejitzen maituzu, bildu eta prejitzen maituzu, pues, eta aprobetsatzen. Bai, Eta bai, uda bai. guzi maduzu. Eta hori da, vamos... Eta udazkena sartu, izotzak hasi arten, Bai, ematen bai, du. bai. Osa, esan dut, da... Emanda. Emankorra da landarea. Bueno, venga, Bueno, pues aldatu inetu, venga. nik Hasiko jarraitzei da. zut eta Bai. nik eman egin dizkizut, Zuk eman eta emetxetik hasiko. Vale, Bata, banan. bana. Hemen ez duzu, lurran ez duzu deus ere jarri, lurran sartu eta listo, ez? Holako distantzi bat, Gutxi gora berako distantzia, ez da... bai. Karo, gero honek ez du espazio asko hartzen, landare Ez. honek. Horrela ongi. Da gaina, askotan entortzen die, bi landare, eta banaka, hobe. Zergatik, separatzekoan, Bai? zainek hausten zazkioa. Amigo, claro. Hobea da, hola. Tomateak egiten zenituen antzera egiten duzu, ez? Bai. Pixka bat zanpatu behin hartuta. Bai, zainei estutu behar da pixkoa. Hori da, Hola. eta listo, ez? A ber, Ez hogei dauka- ditugu. Hemen beste bat. Tita, Ez dauka misterio handirik. Ez. Hombre, Maiatza da orain, noiz jango ditugu lehenbizikoak? Honek ze denbora behar du, Martin? hok ez du tomatekaini behar, Gutxiago, Bai. lehenago, osea, Baina- San Fermintako? Ez, pixka beranduago. Ba, San Ferminetako nik uste bai. Bai? Bai. Claro,
Gero seguraldi egiten duen, landare guzi bezala, da Ze komeni zaio, piperminai? gaurkoa. Hau denoi komeni zaigu. dena. Eta gero, pues, noitzen ben, euri ez badoiken erregatzen dituzo. Ja, Hor, ure biltzeko jarri dauket, ja. negureko, hoi negun jarri, eta beteta dago. Orduan beti baduzu Eta gure hemen. orduan, bai. Orduan, eguraldik asko esan nahi da, baina, nik uste San Ferminetako bai. Hau da, Hau ez zer dira, pikatzen dutenek edo hau zer da? borraja baten Hemen lehen borraja egona da. borrajak. Inun, patata atera nuenen, borrajak bere gisa jaio ziren, eta Bai. initun aldatu. Jan dugu pile bat, baina denak jan ez dugunak, intxot, hartu matxete bat badot, egur bate bai hor, enbor bat, eta hor txiki, da lurrei bota. Osea, abono vegetal. Bai? Bai. Hori ona da, borrajaren. Oso ona. Ja. Eta bere gisa jaiotzen die, eta orduan etzai kostatzen ez dago. Claro. Orduan patatateakoan aldatu, eta Hemen ez duzu produkturi botatzen, Alba Dena da, ez. naturala, oso alba da ongi. ez. Bai. Ez, Gero eta gero kontziente. janin behar dozu, Hori eta da. orduan ez duzu aibar beren noakin da Ez. alukerikin. Oso ongi. Orduan ez da, Primeran. Afizionatzen nahi naiz. Ez daukat Bai. ideiarik, pues, baino erakusten diazuen didazuen guzti honekin, norraki. baratza bat da, lo más, Estresak entzeko moduko Bai. ariketa, ez? bai. Gustatzen hemen beste bat nolatu den? Bai. Oire borraja da. Ja. Claro, borrajak hemen txotutziko, piperrei kalte inen neukelako. Baina Ja. gero patata ateratzen du denen, orduan bai. Orduan ja, ez da besterik, aldatuko txot, hemenik hartu eta aldatu. Hau, gero jaiotzen den nainean, ez du besteri behar, ez? Tomatea lotzen zenun bezala, esan zen dugu makila jartzen honek ez du behar. deus ere. Hone behar do, Ara, hemen bi, lehen aipatu diazuna. claro, eta orduan, Zer egiten duzu hemen? pues, Deus ere, beste bat jarri. badakizu zer pasatzen den, aztamanez separatzen, hautzinen dela. Karo, sustrai hori. Orduan bik utziko txot. Vale, Bat hautzin behar da, orduan. vale. Hori tipulakina gertatzen da. Ereiketue eta gero Karo, igual maso bakoitzen dauden lau. Eta, karo, bustita digeratzen da. Baina kalte handi egiten dira zainek hausten zizkiolako. karo. Orduan da, landareke bere enbizia due, Bai ba, Eta- hau gauza bizia da, noski. eta orduan nola nahi ez diteke. Piperminak landatzen ari gara. Bueno, zenbat ditu beste? Beste, 3, beste 6, bat, 8. 8. Ez dakit oso zuxena iga, baina, bueno, manietiko samarra naiz, lineak inda. Bai, eta zuetzara ibiltzen kordelakin eta dena, Eta Baina gaur Aizu, bakoitza nahi duen bezala, berez erabiltzen duzu, ba. Bai, erabiltzen Baina dut. nahiko xuxena izara kordela Eta gero, baditut kordelak korapilloa tamainen da. Eta horrek Orduan ez markatzen dut aibar aldi ero neurtzen. Claro. Orduan itzen dut, korapilloan parenin eta jazta. Listo, azkarra gure Martin. Trampak. Bakoitzak beriak, ez da? Adinek erakusten trampak. Die. Bai. Gero eta adinen aurreratuago, gero eta Claro, tramposoago gara. Claro. Hola da, Bai. Bizik erakusten do, trampak egin. Ikasi behar, Claro. bai, ala da. Hola, laguntzaileekin gainea, bueno, Bueno, nire laguntza eta deusez. nola? Pues aldiero joan behar banu piperran bile. Ja, bueno, eskerrik asko, Martin. Claro. Alde Listo. batetik lurre zanpatu, eta bestetik, ba, Beste bi hauek, jarriko beste itxuzu? biok hemen, bai. Azkenekoak, Martin. Oso ongi. Bio, kustutze erresa den. Bai. Kusi bai, gero jartzerakoan Gero. ikusi... Hau hemen sortu da, Bai. landare bat, invasora da. Ai ba, Atatzetxo lore pile bat eta hazi pile bat,
Eta tapatzen jo, holako egiten da, Ja. Tapatzen jo dena. Osa, gero kendu egin behar dira, Bai, bai, guzti bai, bai. hauek, fuera. Baina da, oso alua. Uzten zu hola, eta Ja, eta hartuko luke, itxasten da. Eta hola tiatzen maza, erreza usten da, atetzekoan. ja, Ulertzen? Eta claro. belarra hau, etzen leheno etzen. O etorri da pentsukin, edo Ja. hau ez da hemengo belarra. Ezak egin hori izena dut, nahi. Eta horiek kentzea komeni, claro. Hombre, bestela, Fuera, inork ez dio hemen kabida eman. hoize. Baina da, invasora, Listo? Bueno, ya está. Piperbinak, Pues, hola xe da, eta ja, oso ongi. Eta hau ere garastatu beharko litzateke pixka bat orain, edo ez? erreatu? Bai. Bai. No esan duzu? Ni garastatu. Garastatu. Ez dakit. Bai, bai, Erreatu. bai, ureztatu edo. Bai, hoxe, bai. hoxe. Bai, gero, otakio pixko bat. Vale. Gehien batan, ur hori, bueno, bota dugu lurra, ez? Eta Bai. ur horrek egiten dio, zainin tartera lurra sartu. Bai. Utzik ez gelditzeko. Utsa gelditzen bat dago, lehor horrek iertu egiten da, orduan, Claro. ez da beste... Kaixo, Aio. pues hola bueno, Oso ongi. bukatu dugu. Ba, piperbinak landatuak. Vale, Beste gauza bat gehiago egin dugu. orain zer egin ditugu. Orain, ditugu. amaiketakoa, Martin. Amiketakoa? Bale, ba, oso ongi. Zerbezatxo bat eta, bale. Pues goazen orduan. Hori da. Venga, guazen. goazen, eta gertara. Handik? Aio! Oian, piparrika aurkeztu zen igun. Proiektua zertzen, baina orain usta jasotzera etorri gara. Eta gaur jasoko duguna, Babak. babak. Hemen aurrekaldean ditugun Bai. babak, ezta? Hori Jasotzeko da. dauzkagunak. Bai. Nik ikusten ditut, neurri ezberdinetako asko. Denak ezin ditugu jaso, ez? Edo zer? Ez, babak normalean hartzen dira bi modutan. Hasiera batean hartu dezakegu oraindik estua dagoenean, Bai. eta hau jaten da leka bat izango balitz bezala. Vale. Eta kanpoko azala, jaten duzunean atsegina da, ez? Goxoa dago Bai, oraindik, ez? Eta Hori da. xamurre. Hori da. Bai. Ordan hau da, baba gaztea, ez? Gaztea. Hori da. Baina uzten badugu gehiago garatzen eta Bai. handitzen, hartuko genuke ja lodi dagoenean. Bai, hori da oso iraze aldea, maja? Bata Bai. edo bestea. Hori da. Eta horrela, ez dugu horrela jarriko leka bat ezela. Ez, zera, azala hoia jateko ez dago pixkat gogorra. Bai. Hombre, berez azalak ere badu iletxo bezala, Bai, ez ez? da oso suabea. Ez. Baina gero egosten duzunean, bai. Bai, goxoa. Eta ordan hau, irekiko genuke, hemendik, Eta hori ez? da, guk normalean Hori da. ezagutzen dugun baba, ez da? Horrela... Hori da. Gero hau egostean jartzen da marroia, ez? Bai. Nago berdea. Eta ordan jango genuke parte hau. Vale. Hau da, arruntena. Ikusi dut, kentzerakoan, Bai. bueltak ematen zenizkiola. Bai. Zergatik? Errezagoa da? Bai, ze tiratzen baduzu, arriskoa dago, agian landare osoa, hori, agian Ateratzeko? Bai. Bai, edo hautsi, ez da oso Osea, ez dauka indar handirik Ez, landareak orduan, berez. Nik egiten dudana da, egin horrela, ez? Bueltatxoak eman. Bai, Tak, tak, bueltatxoak, tak, eta tak. ordan azkenean hau tak apurtzen da. Vale, hori Bai. egiten genion sagarraren Bai, berdina. txurton horri, ez da? hori Tak, tak, gauza Bai. bera. Eta horrela janen genetuzke, lekaren modura, eta denbora gehiago utziz, Hori da, horrela. ja egostita, Bai, eta... honi ditzen zaio kalzon, ez dakit. Ah, Kalzon ba. eta hau grano. edo. Baina hau hemen baino gehiago, igual beste lurralde batzuetan jaten da horrela ba, igual, gehiago? ez dakit. Ez dakit, egiten zait. Ja, igual bai. Bueno, ari du, Ari Bai. du. Jendeak ez dakidaki, baina orain momentu honetan euria hasi du. Zer eginen dugu? Hemendik ospa, ez? Bai, beste bai, egunen igual batean bai. agian etorriko gara berriro piparrika hiri baratze honetara, Hori da. eta beste zeo ze gehiago erakutsiko diguzu. Bai, Oso oian, ongi. Bai, nahi duzenean. Venga, eskarrik asko. Gaurkoan, babak.
Izaskun, kalendula ukendu egin behar dugu gaur zurekin. Bai. Kalendula ukenduak, kalendularekin egiten duzuna, baina zertarako da ona? Ze onurak ditu? Askotan pentsatzen dugu, ikusten dugu lorea gure inguruan, eta pentsatzen dugu, dena okupatzen duela edo kendu behar dela, baina oso ona da, batez ere azaleko arazoetarako edo. Ditugunean erredurak, eguzkiarenak edo urarekin edo olioarekin, oso onak dira segituan lasaitzen duelako eta ez delako markari geratzen. Eta zauriak ditugunean laguntzen du... Zauria baldin badago ere, bai? Bai, orbaintzen eta zikatrizatzen dena, oso ona da, batez ere horrelako gauzetarako. Orduan hori etxe guztietan oinarrizko izan daiteken ukendu bat, ez? Gure botikinean oso oinarrizko. Eta orduan zurekin ikasiko dugu egiten. Hori da, bai. Aipatu duzu hau bera dela kalendula nik enekien. Bai, atzo hartu nuen, beraz orain pixka bat itxiagoa dago, baina bai edozein lekutan ikusten dugu, askotan esaten dugu, ze polita, hau da, eta zoragarria da batez ere dituen propietateen gatik. Nik ukendua egiten dut, bai, lorea erabilita eta bai zurtoina bai, eta hostoak, bai. Eta, beste batzuek esaten dute loreak, ikusi ditut ere errezeta ezberdinak, nik azalduko dut. Zuk zurea? Hori da. Eskei zuk beste baten errezeta ez diguzu eginen? Bai, nola egiten dudan. Hori da. Hau ere erabil daiteke, nik ere erabiltzen dut infusioak egiteko, beste gauza batzuk. Oso ona da, kanpoko azala, organoan laguntzen digun bezala, barruko organoetan ere, eta berregituratzen edo ditugunean zauriak, ultzerak eta horrelako gauzetarako ere laguntzen du. Orduan ez da bakarrik ukendua, baizik eta infusioan ere, bai. Batzuk nahi duzunean erakutsi guzu. Bai. Argizaria ere ekarri dut. Argizari... Bai, ikusteko, bai. Hau da, blokean, eta hemen dago zatitua, gero erabiliko duguna. Lehenbizi egiten dudana da, landarea hartu, erabaki joan hartzera. Eta noiz joango gara? Bai, hobe da eguerdian, horregatik nik hau hartu nuen eguerdian, hobe da eguerdian justo irekita dagoelako eta propietateak hobeak direlako batez ere lorean. Baina ez dugu urte osoan zehar. Eta batez ere udaberrian. Claro. Udaberrian, urtean zehar egoten da, baina batez ere udaberrian pilatzen dira propietate gehiago hor. Eta hori, orduan, lehenbizi hartzen dugu eta lapikoan jartzen dugu, ordutara orden, gutxi gora bera, jartzen dugu oliotan eta zuan. Hori oso garrantzitsua da ez erretzeko landarea. Osa, goxo. Eta tarteka, bueltak eman, zaindu, eta maitasuna. Olio eta landarea, lorea, besterik ez? Besterik ez. Eta hori bai, nik egiten dudana da, zurtoinak zatitu, hartzeko propietateak errazago delako, eta hori. Baina lorea bere hortan, osorik? Bai, horrela, eta bai zurtoina. Eta zurtoinak ebakia. Bai, listo. Eta hori, egiten dugu osoan, eta nik normalen usten dut arratsalde osoan zehar, edo gau osoan zehar, beratzen eta propietate horiek hartzen, ez dakit, nik horrela... Osa, goxo utzi duzu, baina gero ere bertan uzten duzu itxi eta... Eta hurrengo egunean egiten duguna da... Hau da ja prozesua eginda, ezta? Hori da. Ara! Bai, horrela geratzen da, ez dakit ikusten den. Ikusiko da, begira ze polita. Horrela geratzen da, eta egin behar dugun orain da pasatu pitxerrera. Kentzeko loreak eta landareak. Karo, honek bere demora dorama ere bai, ez? Hortik dena pasatzeko. Bai, Izaskun, telebistan gaude. Bai. Eginen dugu telebistako trampa? Hori da. Venga, uzten gaituzue, hau dena pasa arte, gero berriro zuekin gaude, Izaskun, hemen dugu olioa. Ja loreri gabe, garbi-garbia. Hori da. Hemendik aurrera, onera iritsi arte, bai. Ze egin barko genuke? Egin barko duguna da orain, berotu, argizaria bota zatitua, urtu, eta gero ja potetara pasa. Orduan, berotu argizariarekin batera, behin ozten dela potetara, Ez. berotan? Berotan. Bale. Gero ikusiko dugu nola ozten den.
Bale, pues eginen dugu dena, bale? Egin ditugu ja, atera zaizkigu hainbat pote egindako ukendu honetatik, eta orduan ja itxi eta listo ez? Ozten ari den bitartean kolore aldatzen ari zaio? Bai, baina, normalean hori, behar du bere denbora, baina, ja itxiko dugu. Bai. Eta listo, hori da kalendula, gure etxeko botikinean egon beharko lukeen ukendua, ez da? Hori da. Oinarrizko ukendua. Ba, Izaskun, mila esker. Bai, zuei. Zure sekretutxoak guri kontatzeagatik, eta holako gure naturatik egin dezakeguna gerturatzeagatik. Bai, zuei, eta, mila esker Amalurrari. Hori da, Amalurrari mila esker. Gaurkoan, ensalada bat egingo dizuet. Loreekin sortutako ensalada zoragarri bat, inspirazioa mugaritzen dastatu nuen, nik uste nire bizitzan jandudan platerik onenean dago oinarrituta. Lora pila bat, danak desberdinak, landare usaindun eta zapore desberdinak dituzten zati bakankak, kuskus pixka bat, hori da nik gehitzei jotena, eta ikusiko ez ze polita. Marrubitxo batzuk hartu ditugu, honezkio, eta lora hau da ekiun fastuosum, hau da kanari irletako landare bat, holako kono urdinak ematen dituna, hemen badago variante bat, ekiunan variante bat, leku lehorretan ateratzen dana, lora hau jangarria da. Borrajaren antzekotasuna dauka, nik orain ez dauzkat borrajarik, baina loretxo hauek nahi ditut. Gustatu ditugu ja lora jangarri batzuk, eta ja pres gaude gure gaurko entxalada loreak protagonistak izango diren entxalada hori sortzeko. Oinarrian jarriko ditugu usain belarrak, ez ditugu errepikatuko, saiatuko bakoitzetik bakana jartzen, adar bakarra. Orduan adibidez, tomilua ja loretan, zatitxo bat. Mentafina, baina mentafinan goiko ostotxuak. Hola, bakanak, zeusaia. Hau da xixo. Japonesek erabiltzen dute, perejila izango baliz bezala. Nik jardinan jartzen dut, kolore granate duna, oso zapore berezi duna, eta helburua da, landare bakoitzak gusto desberdinak izango ditu. Orduan, nola bi ez ditugun elgarrien errepikatuko, gero koilarada bat abora ematen dugun bakoitzean, horietako zapore batek indarra izango du, eta oso plater interesgarria da, landare bakoitzak aukera daukalako bere potentzial guzia emateko. Hau da oreganoa, baina oregano ornamental bat, hostoak horiak dituna, taka. Hau da salbia puntatxo bat, salbia, baina gaztea izan behar dute, hostotxoak izan behar dute gazteak, bestela batzuk izaten dira pixka gogorrak eta ez dira bate erosoak hauan sartzen diranean hor dastatzen egotea. Noski, Martin eta Julia, seme alabak. Azelga kolore dunak esan genitun bagenitula? Azelga hosto gaztetxo batzuk baita ere hor oinarrian jarriko ditugu, eta ikuste duzue honek ja kolorez gora etortzen ari dela. Esan dugu ez genitula errepikatuko, eta orain, landare bat niretzat benetan berezia dena eta gozoa, zapore gozoa ematen digun landare bat. Mexikotik dator, maiak ja erabiltzen zuten bereien platerak gozatzeko. Lipia dulcis, gure artean daukagu yerba luisa, hori da lipia citrodora. Citrodora, limoi usaia. Lipia dulcis, honek daukan gozotasuna, stevia erabiltzen da askotan. Stevia da, netzat, ezin da ora sartu, hori da sakarina bat sartzea bezala. Aldiz, lipia dulcis honek daukan gozotasuna, horren berezia da, batez, biki mutxo jarriko ditugula. Venga. Hosto gazteak beti. Hau da gure oinarria,
Oinarri hontan botako dugu olio pixka bat. Venga. Olio hau, zinturenuko Sonian ere lagunak, ekoiztua da, hoi bai, ez Nafarroan, baizik eta Tarragonan, La Serra de Almosen. Honen gainean, kuskus, ja pixka baia egina duguna, pasa batzukin, eta gazta pixkat raiatua baita ere badu. Hau dana estaliko dugu, kuskusarekin. Eta ja, behin, hau dana egina dugula, loreak, loreen momentua. Eta hemen dauden lore guzti hauek jangarriak dira noski. Eta hasiko gara, ez, tajetearen petalotxo batzuk. Marrubiak baita ere gainean jarriko ditugu. Marrubi zatitxo bat, eta basoko bizpahiru marrubi. Koloretsua eta goxoa, hori da gehien interesatzen zaitxena. Ez da bakarrik polita izan behar, askotan loreak erabiltzen dira, kolorea eta adigarritasuna platarrei emateko, baina ez die inungo zaporerik gehitzen. Kasu honetan, zaporea baita ere eskatzen diogu, eta kontuan izan, lora bakoitzak landarearen zaporea berdina dula, baina askoz ere aulagoa. Erderaz, boka dragon, ez dakit dragoiagoa deitzen zaion euskeraz, hau baita ere jangarria da. Eta ederra kolorea, kalendula, ohiko kalendularen petalotxo batzuk. Hau da, egun bateko lilia. Kalabaza eta kalabazan lora jangarria da, noski, denok dakigu hori. Lora hau, da egun bat bakarrik irauten du lora hau da hemerokaliz, latinez. Egun bat bakarrik irauten du, baina lora hauek daukaten zaporea eta gogortasuna da, benetan deigarria. Honen bizpahiru petalo, eta hauia prest dago. Behin loreak erabiltzen ditugula, entxalada batean edo zein platerian, sekula gero ez alinatu gainetik, hau bere hortan gelditu behar du. Hemen baitugu geranioan lorak baita ere jangarriak dira. Kusitze geranio lora politiak, eta horrek gaina dauka limoi usaia. Jarriko ditugu bizpahiru, eta edertasun honen atzetik gertatuko diren zapore esplosioak hauan, irrikitan agoiaztuekin bukatu, eta honi eskua sartzeko. Lora hau da zoragarri polita, hau zelaitik hartua da. Leku ezeetan garatzen da. Lixinis flos kukuli. Polita da landarea eta nahi izen hori ikeragarri gustatzen zait. Osea, bakarra ez, honek zapore askorik ez du gehitzen, baino edertasuna lore arroxa horiekin bermatua. Naranja pixka bat gehiago behar dut, eta hemen ja, aste naiz. Babadari jola. Gehienez jota, olio txantxa batzuk, baina hola txantxak. Eta kasu honetan, erromero zaporedun olioa baita ere, Sonia, nire zinturenuko lagunak ekoiztua. Eta sekula, olio tanta ez dadila loren gainean erori. Jangarria, osea, hau da jardin bat, baina aura emateko. A tope, ze polita eta ze ona, Garaian garaiko barazkiak. Etxeko botikinean falta ezin den ukendua eta elikaduraren inguruko bitxikeriak. Gaurko saioa ere interesgarria izan da, ezta? Oraindik badaukagu zer eskaini naturak oparitzen dizkigun altxorren inguruan. Ta zuek badakizue, hori ikusi nahi izan ezkero, datorren ostiralean, gaueko 9:00, Piztu 11 telebista. Bitartean, izan ongi.